hasi da abantaila pixka bat, nabarmentzen, ez? Esan, oso gogortzu atera direla eta dudarik gabe nik uste dut lehenbailen estropada puskatu nahian dabiltzaztela, ez? Aizu, eta Galiziarrak amore eman gabe, momentuz estropadaren bigarren postuan ditugu helikopteroak eskainitako erreferentziaren arabera. Galiziarrak ez dira asteburua pasatzera etorri ona, ari dira lanean, urte osoan zehar komentatu dugu, pixka bat penagarria dela Galiziarrek eta Euskaldunek demoraldian zehar elkarren kontrako estropada gehiago ez egitea, baina azaltzen direnean eta ondo prestatuta, jakina, ez gau oso autobus batean pasata, orduan ikusten da gizon hauen maila gora etorri dela. Parekotasuna, nik uste dut arrauneako eta bizimoduan, bizilekuan behar dela, ez? Ezin da, autobus batian izugarrizko ordu pila ibilita gero ondoren, lanea atera, ez? Astelenian etorri ziren, beren entrenamento, bere saioak egin dituzte ben, pixka bat, girua izagutzeko lekua, eta, deskantzatuta ikusten da, bazegoen asmoa talde handia zegela, eta, horre nik uste dut erakusten ari direla, bien artean oraingoz dago leia, oraindik erreferentziak ez dio oso jatorrak, baina ikusten da hori jo eta tiran aurrea difoaztela bilek, ez? Informatikari laguntza emateko gure kronometroak adirazten du 8 minutu eta 19 segundutako lana egin dutela orain artean arraulariek, beraz ez dezaguna astu, kanpokaldeko markarik onentsuena, 9 minutu eta zertxo bai dela, 9-19 horiok eginikoa 85ean, edozen kasutan, ikusiko dugu nor hurbiltzen den marka hoietara, gaur txantxetarako itxasoa ez dago, txartxarra ere ez, ni tartean gainera, ez dute bestengan jarriko zama, batzuk eskatzen dute, eta ni neu ere pentsakera horretakoa naiz, Donostian gutxienez 2 egunetako batean, hau da, jardunaldi batean, olatu txiki bat edo olatu desente bat izatea ona dela. Hain zuzen, honenak frogatu behar duelako bere nagusitasuna itxasoa pare dagoenean eta itxasoa azerre zakar dagoenean. Beraz, gaur ez dago itxaso txarrik, baina trapailatxo bat bai hor kanpoan, eta jakina hori arraularientzat gaur oztopo da. Hor duzue kronometro lagungarria, 19 minutu eta 16 segundu, beraz, luze honetan markarik ez, eta bueltakoan ere hori oso zaila izango da. Edozen kasutan, ikus dezagun baserri nola hurbiltzen diren, eta orain dugun irudioren arabera gauzak desente aldatuta ditugu. Hau da, ea balizak ikusten ditugun gauzak xuxenago ezateko, baina tiran ikuspegi honen arabera desente atzeratua doa, eta San Pedro lehen kaletik hortzak erakusten ari zaio hori horen untziari. Eta balizak hor dira, hau bai dugula erreferentzi zuzenagoa, ez aurrez eskainitakoak, edozein kasutan, hortxe ari da Orio, abantaila desentea du gainera, Orio tarrentzat 9:46 hartuko ditugu guk behin-behineko batzuk zuei laguntzeko, San Pedro bigarren izan daiteke, San Pedro rentzat denbora 10:05, 10:07 emango diogu Kostaperi, eta 10:08 hor nunbait Galiziarrei. Koldo Aldalurrek emango dizkigu datu zehatzagoak, baina argi dagoena zera da. Momentuz Oriok 9:10 segundutako abantaila baduela, eta estropada behar bada uste baino erresago irabaziko dutela Oriotarrek. San Pedro datorre bigarren postuan, Kostape hirugarren, eta Galiziarrak laugarren. Inortxok ez zuen uste, nik behintzat ez horrelako diferentzia handia izango genuenik estropada erdian, baserri. Ikuspegia, etzen oso jatorra, ez? Ezate genuen tiran aurretik zijoala, eta San Pedro eta Kostape zertxo bat atzeago ikusi da etzela horrela, baina, garbi eta nabarmen dagona da, hori jok estropada puskatu dula, ez? Hor ikusten dugu errepikapenan, tiranekoak istilua ditu aurreko arraun txiki horrekin, eta esan, nik uste dute lau taldeak ere ziaboga oso zabala oso haundile eman dutela, denbora galtzeko modukua, eta betikoa, irteran hori jok ikusi beste 3 etzaiak atzean ditula, nik uste dut orain etorriko dela idean, eta ia beste txanda orain jokatzekoa dago, baina nik uste dut erabakita usteko moduko lan egingo dula. Nik uste dut gaur Oriok posibilitatea duela, hain zuzen zuk orain komentatu duzuna egiteko, bandera Orio bidean jartzeko. Hau da, Donostiako banderaren edizio hau erabakitzeko. Momentu hau Oriok ezin du bertan bera utzi. Hau da, posibilitatea du lan erditan 9:10 segundutako errenta izan da,
bueltan, horrek ematen duen indarra, sasoia, alaitasuna aprobetxatuz, beste 5-6 segundu gehiago lortzeko, eta jakina bigarren egunean 15 segundutako errenta izanik, estropada beste era batera egin daiteke, ez da horrela Baserri? Bai, estropada beste postura batea planteatu leike, eta gero beste gauz badago, ez? Aste guziko kezkak eta buru jateak hola lasai egoteko modukoa da, ez? Esan, bueno, hemen ziabo gau eman, eta neko aldea atea diola besteai, eta gero hor dago, bueno, baga txiki hau aprobetsatzeko garaian, pentsatu beste taldeak baino, 3-4 olaiska aurretik datorrela, orduan, hoi beti abantaila da, Posizioak beraz, aurretik Orio, San Pedro bigarren, 3. Kostape, pizka bat atzerago 4. Postuan, Tiran, Koldo Aldalurren ganagoaz, ea epaileek nolako denborak plazaratu dituzten jakiteko. Aurrera Koldo. Momentuan Koldo seguruenik epaileen gana joana izango da. Aurrera bai Koldo. Hauetxek dira eman dituzten denborak, Oriotarrentzat denborarik hoberena jakina 9 minutu eta 54 segundu. San Pedrori 10-0 eman diote, Kostaperi 10-06 eta Irani 10-07, beraz Oriok. Alde handia, 10 segunduren aldea, joandako bide horretan, San Pedrori. Bueno, epaileek hartutako denborak hoiek dira, zoritxarrez gure arazo tekniko horiek ezin konpondu, gure oizko informatika taldea hortxari da joetake eta gure produzio ingenieriak ere bai, baina konpontzen ez den bitartean jai dago, beraz, hor beste informazio lagungarri bat pantailetan duzuena. Oriok 10 segundutako errenta San Pedroren aurretik, Kostape eta Tiran oso parean dira bestalde, eta ziabok egin eta gero orain bueltako luzean hau nahiko berdintxu dua. Orio estropadaren buruan ikusi, San Pedro lehen kaletik bigarren tokian, Kostape 3, ez dakit ez ote duen orain bitin batek galdu, 4. postuan Tiranek, Baserri. Bai, kezkak hor daukagu, ez? Ikuspegia, ze katamaranak nola hartzen duen, eta 3 talde horietan, bueno, daukate bere borroka partikularra, ez? Ezan, bueno, hori jo ikusirik aurkakoak beste 3 taldeak non datozen, nik uste dut, bueno, etorriko direla, posaren posez, puskatzea, ez? Estropada, ez ustea datorren igandeako, baizik eta albalin badute.